Amaitu da San Gregorioko jaiek 2019 honetan utzi duten festa giroa. Baina zer da aurtengo jaiek izan dutena? Entzun ditzagun antolatzaileen hitzak. Oain arte izan dien bezala egitara guantzekoa, gaur txupinazoa eta pala partiduk, eta jarri den gauza berria izan da erreka jetxiera. Lehen hau ikentzuen gure gurasok eta hola, baina galdu intzan da behize martxan jarri nahi izan deu. Eta gaur txupinazoa eta pala partiduk egongo die, bihar kuadrillan eune, eta gauen beti bezala erromeri eta hola, gero zapatun umen eune, umentzako jolasak, puzgarrik, gauen berriz kontzertu batzuk, eta iganden pelota partiduk eta urteroten dana. Eta gero izango litzeke Irun San Gregorio eune, herri bazkarie eta muse eta betiko gauzak. Azkenen herriko izateke berezitasun hori dauke ez, eta herri txikioa da, eta guk antolau ditu azkenen ez, zuke beste gusto batekin hartzei jozu ez, zuk antolautako are, aberrondo ateatzean da, berezitasun hori herri txiki bat, eta, San Gregorioko berriko festak azkenen. Aurten lantalde gaztea izan zarete, nola izan da lana eta nola ikusten duzue joango dela? Desastrea. Gu hasi berrik eguntan, da ez dakiu gauza nola inbar dien, ze inbar dan, ze ez tan inbar, noa deitu, eta ibiliga pixkat ardigalduk bezala, baina, bai gozte eta berzen gozgoten dien. Eguraldiaren aldetik, espero ona? Bai. Hasieran txarra zeun eman da, baina, oaingoz mantenitzen nahi da, osak, ala juten bada, eta hoi jakin da, bost gazte ibiliga, eta animatzen du jendea, jende gehiago etortzean, guri launtzeko ere, eta, gehiago izateko ere, ez? Ostegunean hasi ziren jaiak animaturiko herritarrek eginiko erreka jetxierarekin. Temperatura bikaina, eguraldi aparta eta giro ezin hobea ekintza honetaz gozatu ahal izateko. Arratsaldeko 7etan abiatu ziren suziriak zerurantz eta aurrek buruhandiekin jolasan aritzeko aukera izan zuten. Ostiraleko kuadrilen eguna eta larumateko aurren eguna ere ezin hobeto igaro ziren. Igandean berriz, arratsaldeko 6etan Otxoak dantza taldearen emanaldia izan zen auzoko plazan eta frontoian. Kontzertu akustikoan, doinu berezi eta dotoreak entzuteko aukera izan zen eta gazta dastaketari ere egin zioten tartetxo bat. Gaur, arratsaldeko 6etan amaituko dira jaiak mus txapelketarekin batera.